etxerako bide, ez aldun posible, joan dena itzultzerik libre. Bide, oinazpiko bide, ez aldu posible, izaterik zenbait eskubide. Erantzun ezan bide, zeinguna norabide. Erantzun ezak bide, noiz helduko aiz libre. Etxera libre. Bidea egiten jarraitzeko eskatu nahi dizuegu. Gurekin, denok batera. Horregatik, datorren urrirazo antolatu dugun ekimenean parte hartzera gonbidatu nahi zaituztegu. Ibilian, etxerako bidean, lemopean, urriaren 7, 8 eta 9 gaur eta egunez, geratu gabe, Araba zeharkatuko duen martxa ibiltarira gonbidatu nahi zaituztegu. Así es, os volvemos a pedir que no paréis, que sigáis caminando con nosotras y que os suméis a la iniciativa que presentamos ayer, es decir, a la marcha que haremos el 7, 8 y 9 de octubre. Una marcha ininterrumpida que partirá de Agurain, atravesará diferentes pueblos de Araba y terminará en Gasteiz el día 9 de octubre, bajo el lema Ibilian, etxerako bideak. Entre todas lo conseguiremos. Lortuko dugu. Mila esker.